Ara, hortxe persona bat. Ea zertan ari dan, goazen ezagutzea. Sustoik eman gabe, egunon! Egunon! Zer moduz? Ongita zu! Ongi, ni Mikel zu? Izaskun. Izaskun urtasko latalako. Berdin. Izaskun, nun gaude ez, zehazki? Horbaizetako holan. Horbaizetako holan da, zer da hola? Hola da horbaizetako auzo bat. Ai, ba, dios, bale. Horbaizeta baina garrantzitsuagoa gainera. Konflikto diplomatiko hori nahi, Izaskun? Horbaizeta baina garrantzitsuagoa esan diazu hola dela. Bai. Eta zergatik hori? Oso berezia gara holakoak. Eta horbaizetakoekin oso ezberdinak. Ezberdina zarate? Bai, esaten dugu beti txunguagoak direla edo. Bai. Eta zergatik hori, Izaskun? Badugu gure lainoa, bai. Herrian ez dutena, eta esaten dute lainoak ere eragiten digula pixka bat, eta badugu umore gehiago. Bale. Izaskun, da zertaz gara ezin jan hemen? Autoa pixka antolatzen galdu dut erlojua eta ez dut aurkitzen. Ostia, barkatu, kotxe barrun gauza asko dazkazu, ezta? Hemen dazkazu, ura dakazu hemen txai, erreka baino ur gehiago. Bai, nik ez dut nola nahiko ura edaten. Ata ze ura edaten dezu? Hemen egoian badago iturri bat, ateratzen den ura dela, izugarria. Bai. Eta nola izena du? Justo leku horretan badago la Txabola del Bizkonde, deitzen dieguna. La Txabola del Bizkonde? Bai. Eta zuk egin boliatzen dezu? Bai, betetzen dut eta jaisten dut. Ondo da, ura eratiagunien, baina hau dana eraten dezu. Zorako eramaten dute, no? Bale, esaten. Zer gehiago dakazu, Izaskun, ikuste badago? Hemendik badut, ni irakaslea naiz, Piriniotakoa ekan, eta, kartela jarri behar ditugu, edo Euskara ikasteko logoak, edo, Bale. Antiagoak eta, sombrero hori? Nik maite dut pila bat mozorrotzea, bai. Zer gertatzen da, herri honetan mozorroekin? Jauteriak beste ditugu, pila bat. Lehen komentatu dit, medikuak ere bai, herriko medikuak ere bai, mozorrotzea ere maite duela. Bai. Eta, zu, zeu zer badakizu txipiroien asuntoz edo txipiron gate? Bai. Angeunden, izaten denetako, musika geratu zen, eta etxe horretan ja ez gaituzte. Bai, Izaskun, emetxe jamamintu bat, lehen egin eta handerrekin da zurekin bai, txipiron eneakoei, edo beltzeneakoei, barkamena eskatu eta behar bani bada jongan izena ni rodilo batekin, tintaldu txuriarekin, panetaga. Jarriko dugu denek dirua. Bai, bestela gure kontu, Izaskun. Zer gehiokin sorprenditu behar diazu? Utziko dut hau hemen, eta begira. Korrientesik izateko? Hemen badugu muniziola da. Muniziola. 1794an eraiki zuten. Horrelakoak egiten zituzten, begira, autoan badut. Kristo, Izaskunekin, Izaskunen kotxean. Horrelakoak egiten zituzten. Kontu ze pixatzen du. Adios, zer da, kainoi bola bat, Izaskun? Bai, hori da. Horbaizetako fabrikan egindako kainoi bola bat. Bai. Impresionante egia esan, ze pixu dakan honek, eta hemen utziko du, Izaskun, hau ez da peligroso bazta? Ez, orain ez. Hemen sartzen zuten polbora, eta horrek egiten zuen estanda, orduan. Utxik dago, ez dago arriskurik. Nahi baduzu joango gara barrura. Bale, nahi zuna, zuk erakusten behiazu. Bai, baina joan baino lehen, hobe agian katiuska jantztea. Katiuska jantzi behar dira? Bai, hobeto. Ze putzuak daude, eta gero erreka barrutik ere ikusi nahi badugu, hobeto katiuskekin. Erreka edo Amazona, ze, botapuzkak. Neta jakuak dira behintzat. Hola ze behintzat, nik uste, ondo guazela, ezta? Zapatiak eta dana. Guazen bat. Jopa, nun gaude Izaskun zehazki? Hau da, Horbaizetako olako munizio ola, eta hemen eraiki zen 3 gauzengatik. Alde batetik egurra zegoelako, hau da ikatza, beste batetik ura, eta beste batetik burnia. Hori da, erreka edo ibaiak izten da, karo, hemen gaude, ibai ardin gaude, ikusten baduzu ikusi ze idarrarekin dijoan ura. Bai. Kontuz ondo eutxi behar da hemen, ze... Izaskun, oira, brazetetik utxi bezala, bazpare, eta... Izaskun, eta hau historikoki toki garrantzitsua da, ezta? Oso garrantzitsua. Hau, eguda guztietan lehenengo lekua erretzen zuten hau zen. Bai, Bai, Konbentzio Gerran, Independentzia Gerran eta Karlistaretan errezuten. Eta azkenean, 1884an... Jazta, itxi gintzen. Itxi zuten. Baina hala ere, badago jendea etortzen dena ikustera eta galdetzen duena ea noiz den txanda aldaketa. Fabrikako txanda aldaketa. Bai, Bai, galdetu izan dute, bai. Ai, dios, bale. Esplikatu diazu olaren historia eta inbeste ola auzoare ikusi beharko dugu, ezta? Bai, guazen gora. Betxen lagundu bezu kontuz. Impulso pixkat hartuko dugu, eta... Hori da. Eskerra, zure katiuska santu hauek,
Ba, hola, hau da gure hola. Hau da gure hola, ezta? Bai, República Independiente de la Fábrica, hau da gure. República Independiente de la Fábrica, hola, aio. Eta gurtzen dugu jende guztia hola, sabes? Eta zema biztanle zarete hemen? Neguan 5 eta udaberri udan 8 inguru edo. Ostia. Eta gero zubietan ja, bueno, hori ja Zubietan ja konta ezina da. Jende gehiago etortzen da. Bai, gero eta gehiago. Bueno, bai, eske tokia benetan, esan diezun bezala oso polita da, Bai, hemen bai. konprobatu dezakegu. Eta holako jaiak ospatzen dituzue? Ba, behin ospatu ziren 2001 inguru, eta, behin? bueno, bai, jarri genuen hemen karpa handia, plaza erdian, eta hori askoko egun bat ere egin zen, baina, bueno, ohitura, saiatu gara, baina ez dugu lortu. Ai ba, kosta itxen da. Eta berriro noiz ospatzeko asmoa dakazue? Ba, ez dakit, egin beharko dugu zer, Bai, ez da, pizkat hemen llamamentu ingo deu, ba, bueno, holako jaiak agan noiz tokatzen zaizkigu. Hori da, bai. Illa olimpiada bezala, ez da? Edo ez, urtero, gutxienez bai, merezi duela urtero egitea. Hemen talde kutxunen baduzu edo abeslari kutxunen bat deitzeko. Ba, nik gomidatuko nuke Lady Gaga, ja, izateko espektakua eta Lady Gaga, hoxe, izaskune izan du bezala, Lady Gaga, holara etortzeko abestera, festetara, izaskune deitu telefonora. Ez. Telefono mugikorrera ez etxera deitu beharko. Zeba? Ez daukagulako estandurarik hemen. Hostias, ea noiz ospatzen ditugun, holako urrengo jaiak. Ba, gaur bertan ospatzen alditugu. Hostias, ba, hoxe, da improvisazio Eguzki izaskun. atera denez, ba. Bai, aprobatzen. Mai bat atera eta aterako dut zerbait jateko. Bale, izaskun, nahizuna. Hola, Seba. Kabun, esos. Jo izango txau, katarro eta zekina, baita bezala. Jarri maia. Bai, noski. Jota. Aiba, Dios. Ota, baina. Hola, ondo, izaskun. Hola, oso Hola, ondo, earki, ba. Tori. Hola. Bueno, kategoria izaskun. Hau zartzen, la txabola del bizkonde... Bai, hori da, probatuko duzu eta ikusiko noski. duzu. Ura oso, na? Eta, txintxin izaskun. Txintxin. Zugatik eta holangatik. Gora, hola. Hola, la hola mola. La hola mola. Zuri esker, berreskuratu ditu, bentxe holako jaiak, Bai. Abendu 15. Ze santola izango ba? Sanola. Sanola. Porque mola. Porque mola. Ja. Oida, gola Sanola. Gola. Sanola. Abenduak 15, hemen daukau. Festetako egun berria.